Grabatzen dago? Gaur, 2010ko abuztuaren 25ean, Aretako herritarrok Laudiotik banatu eta gure herri proiektu propioa gauzatzea erabakitzen dugu. Gure Areta maitea Nerbioi ibaiak zeharkatzen duen eta Alpitzuren magalean dagoen herri ederra da. 4.000 biztanle inguru gara eta 20 kilometro inguruko eremu batean bizi gara. Bertan, herritar langile eta kementsuak bizi gara. Ostiral gauetan kulturetzera goazenak, uraurrekin batera bertan puteatzera. Baina urte askotan zehar, Laudioko udal imperialistaren okupazioa jasan behar izan dugu aretarrok. Baina jada nazkatu egin gara. Nazkatuta gaude Laudiotar inbaditzaile okupatzaileak gure kultura etxe maitean poteatzen ikusteaz. Eta ez dugu nahi Laudioko udal imperialistak gure areta maitea beraien aldeiko erreka plazan jarri duten piramide bezalako eraikuntza zentzugabez betetzerik. Hori dela eta gaur 2010ko abuztuaren 25ean, aretarrok Aretako Errepublika Demokratikoa aldarrikatzen dugu. Kulturetxeko txikitero arrotzak Arakaldora deportatuz eta gure bandera arro altzatuz. Gora Aretako Errepublika Demokratikoa! Gora! Ta jotake astoen lasterketa irabazi arte! Eta orain guztiak zutik, Aretako ere zerkia abesteko.